Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraban gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Jainko al guztidun errukitsua. Urrundu gugandik eragozpen guztiak. Gorputzez eta animaz gure buruaren jabe izanik. Askatasun osoz zure nahia bete dezagun. Zure sena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Filemoni. Anaia maite, boz handia eta laguntza ederra izan ditut zure maitasunetik. Ene anaia, zuri esker arkitu bai dute atseden fededunen bihotzek. Horregatik, zure eginbidea agintzeko askatasun osoa izanik ere, Kristogan nahiago dut zure maitasunari dei egin. Nik, Paulok, zahartua eta orain gainera Jesu Kristoren gandik giltzapean nagoen honek. Giltzapean sortu dudan ere seme Onesimorentzat egiten dizut eske. Hau lehen etzen nuen ezertarako, orain ordea hori on izango zaizu zuri, neri bezala. Bera bialtzen dizut, bera bai, nere seme bihotzekoa. Nerekin eukin nahi nuen, zure ordez sarbitzari izan dezan. Berrionarengatik espetxean nagoen bitartean. Hala ere, ez dut zure baimenik gabe ezer nahi izan, zure egintza honori behartuta egine izan etzedin gogoz egina baizik. Behar bada, hortarako aldegin zizun apur batez, gero betiko zurekin ardezazun. Ez ordea morroi bezala baino gehiago, anaia maite bezala. Niretzat maitea da, baina zuretzat maiteago, gizon bezala eta kristau bezala. Beraz, ni adiskide banauzu, arrezazu bera neroni bezala, eta zerbait gaizki eginik badu, edo zerbait zor badizu, utzi hori nere gain. Nik Paulok nere eskuz idazten dut, eta neronek ordainduko dut, eta ez dizut aipatu nahi, zuk ere baduzula zor bat nerekin, zure burua. Bai, anaia maite, jaunagatik, har dezadala nik atsegin hori zure gandik. Arindu dezazu nere bihotza Kristogatik. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Doatsu jainkoa lagunduena. Leiala da betiren beti, ematen die eskubidea zapalduei, ogia gose direnei. Atxilotuak jaunak askatzen ditu, itxuen begiak jaunak argitzen ditu. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, farisearrek honela galdetu zioten Jesusi. Noiz etorriko da jainkoaren erreinua. Jesusek erantzun zien, jainkoaren erreinua ez da etorriko aurrez ohartzeko eran. Ez da esaterik ere izango, ona hemen edo haraan, zeuron barruan dago jainkoaren erreinua. Bere ikaslei berriz esan zien etorriko da garaia, gizonaren semearekin egun bat bederen egin nahiko duzuena. Eta ezingo duzue egin. Esango dizuete, ona hemen, haraan, ez joan, ez ibiliaren bila. Tximistak zerualde batetik bestera argi egiten duen bezala, hala izango da gizonaren semea bere egunean.
baina lehenago neke asko ikusi behar ditu, harek gizaldi honek gaitzetsi egingo baitu. Jaunak esana. Lehenengo irakurgaia entzun dugu San Paulok nola idatzi zion Filemoni, bere ikasle bati, hain zuzen ere, eta ohartzen gera gutun kutsu hortaz. Idazten dio, eskutitza, eta kontatzen dizkio gauzak espetxetik hain zuzen, eta batez ere animoak, adiskidetasuna, eta bere esan genezake herrikarik handiena evangelizatzea. Horregatik, bialtzen dio, gartzelan ezagututako beste lagun bat, lagundu bezaion, eta abar, eta ohartzen gera giro hortaz. Lehenengo kristauek zenolako giro polita edukitzen zuten. Eta hori da Jesusek nahiko lukena kristau guztiontzako, garai guztietako kristau guztiontzako. Elkar maitatzea, elkarri animoak ematea, elkarri ulertzea, elkarri barkatzea, horixe da, hain zuzen ere, kristau elkartean Jesusek nahiko luken giroa. Gizakiak gera, humanoak gera, eta beti ez dugu lortzen. Baina behintzat garbi eduki behar dugu hori izan behar dela guretzako halako helburu bat bezala. Halako giro polita ukitzea, osaiatzea gure artean beti. Eta baita ere, kristau elkarteko kide ez direnekin. Baina oso bereziki eta lehenengo kristauen egoera hartan, pertsekuzioak eta asko gerturatzen zituen pertsonak eta ohartzen gera bazegoala horako giro eder bat. Eta guretzako eredu bezala hartu behar deguna. Eta gaurko evangelioan Jesusek jainkoaren erreinua aipatzen digu. Askotan eta modu askotara agertzen da, modu ezberdinetan. Zenbait alditan parabolen bidez, bestetan Jesusek zuzenean jainkoaren erreinua aipatzen du, eta esan genezake zitula egiten alako deskripzio esan genezake sistematiko bat, jainkoaren erreinua da, eta edo alakoa izango da, eta alako garaitan ez. Jesusek beste modu batera aipatzen digu zenbait ezaugarri, ohartzen gera jainkoaren erreinuan, txikiek, baztertuek toki berezia daukatela, gauza xumeetan adierazten dela jainkoaren handitasuna, errukia, justizia nagusi izango direla. Hori denak agertzen zaizkigu parabola ezberdinetan eta Jesusen irakaspen ezberdinetan. Gaurkoan esaten digu ez dela gauza evidente bat izango. Eta gure barnean ere badagoela jainkoaren erreinua. Jesusek modu hortaz hitz egiten digu, gero aipatzen die bere ikasleei ere pertsekuzioa eta jasan beharko zuela, eta guzti horrek ere lagunduko ziren gero berarengan gehiago sinisten momentu hortan arraroa ematen zu nola pertsekituko zaituzte jende asko maite zaitu, eta baina gero ikusiko zuten eta horrek ere lagunduko ziren. Guk eskatzen diogu aita gurean, eta nekin bukatuko dut egunero, etor dadila gure gana bere erreinua. Hoxe eskatzen diogu bai, gure barnean, gure bihotzean, bera nagusi izan dadila, bere maitasuna, bere pakea, bere justizia, denok eraman dezagula gure bihotzean, baita gizartean ere. Berak evangelioan ekarritako argitasun hori, gizakiarentzako mesedegarria dena, nagusi izan dadila baita ere gure gizarteetan. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan pakearen alde, gerrak, gatazkak, gorrotoak dauden tokietan, pakea, justizia, maitasuna gailendu daitezen eskar ezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Andres Zestau, Alberto Martinez eta beste intentzio partikular bat. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure handi egin ezagun eskar ezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunari bitartez.
Begira jauna, begionez gure sakrifizio honi, eta egizu har dezagula parte fede honi, orain sakramentuz ospatzen egon zure semearen ekaldian errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen. Bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guzti du beti ereko horri. Zuzera jainko bizi eta egiazkoa, zure dizdirak lurbira osoa betetzen du. Baina batez ere, zure irudira egin duzun gizakiagan, utzi duzu zure aintzaren zantzua. Zuk dei egiten diozu gizakiari, eguneroko lanaren bidez, zurekin batera aurrera eraman dezan, zure kreazio egitasmoa. Zure espiritua ere ematen diozu zuzentasunaren serbitzari eta bakeigile izan dadin, gizaki berria den Kristogan. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, zure aintzaren goratzarrea abesten dugu poz betean kantari. Eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua santu ogiago hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleek eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure sendideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Andres Zestau, Alberto Martinez eta intentzio partikular bat. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez,
honekin eta honengan. Zuri jangoiko aita guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsian jarraituz, bildur gaben esan dezagun. Gure eta zeruan zaizena, santua izan beti zure izena, eto beti zure errenua, egin beti zure bidea zeruan azela gurrean ere, emain duzu gaur montako hobiak, barkatu gure zorrak, gure gure zorrak hartzen dugu zero, eta ez dute atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik nahi duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman jozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eman jozue pakea enkarri. Jangoikoaren bildotxa, Ona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoitz. Zure doaiez janariturik eskerrak ematen dizkizugu jauna, eta zure bihotzonari eskatzen diogu sakramentu honetan eman diguzun Espiritu Santuaren indarrak iraun dezala gugan eta eman dezaigula leialtasunean bizitzeko grazia Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bereika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.